Rentako izan zen. Madaizara? Madaizara. Izan zen, total izan zen entze inkomodue baserrireko. Inkomodu, total inkomodue. Ona izan zen da, terrenuek onak danien bueltan danak. Baina, hektarea matxuk edan abertan, bueltan deko zarek. Da gero handik, trenbiderantz beste batzuk deko itxosupe bai okitxo zen. Basuek urrun, baina terrenuekaz inkomodisimu izan zen. Danok iman bertan. Baina gero, okitxe gendun bisimodue, bigarren pisuen, Bigarren pisuen? Lehenenguen ganaduek. Lehenengoko kortak eta kolarrak eta horrek lehenenguen. Bigarrenan, zabaize bedarzikuek eta horrek gauzeko kitxekuek. Osea, lehenengoko plantan hori. Da bigarren plantan geu bizi bigarren plantan. Arta baltaka daurek, eta eruen ara bigarren pisora, Artu negorre zuetxeko eta eruen ara bigarren pisora. Danetara. Txarrezenaka egosteko, hartu nahuek edo romalatzak eta eruen ara gora. Hango izan erosi, bera bajatu ez da txarrentzeko. Inkomodue total izan zen. Gora eta bere. Baserrireko inkomodu izan zen. Eta gero kamarie, gora hauen, Gora hauen da, ademaz, tetxo altuko kimazen. Gora hauen kamarie. Etxean dize bai, baina inkomoduen, bastazan arteko. Osea, bierrako etzia. Beste, gitze bajutxuk izaten zin, da danok etxe bin. Bereria dana, baserrezek. Hori baserrezek zan zen, haintzineko kastillo batepak hori zer da.